Julián, el director, cura, que era de Pamplona, nos sacaba a la tarima y nos hacía hacer un ejercicio. Cuando terminabas el ejercicio te llamaba a su lado y te cogía de la cintura, y en aquella época llevábamos unos ridículos pantalones cortos que parecían unos shorts y nos empezaba a meter los dedos primero por los genitales y por el pene. Ahí se recreaba un poco y luego, pasándote por el muslo, te empezaba a acariciar las nalgas hasta meterme un dedo en el ano. Javierrek Guillermori utzi zion eskutitza 2013an bere buruaz beste egin aurretik. Hori izan zen 2013an eta 6 urte geroago bai astindu duela pixkat Nafarroako gizartea pederastia kasuei dagokionez. Eskutitzan esaten zuen Garesen 70ko hamarkadan padre reparadores ikastetxean abusatu egin zuela apaiz batek, ez? Pixkat testu inguruan sartzeko, pederastia kasuak munduan zehar azaleratu dira 20. mendearen erdialdetik aurrera, eta azken urteetan, azken hamarkadetan hartu dutela garrantzi berezi bat Irlanda, Txile, Alemania eta Estatu Batuetako kasua, ez? Estatu Batuetan 1300 kasu azaleratu dira eta 300 apaiz baino gehiago inplikatuta daude, ez? Nafarroan, Euskal Herrian eta Estatu Espainolean hori beranduago gertatu da, eta 2019 izan dela urte bat non azelerazio prozesu bat eman den, eta bereziki Nafarroan, ez? Eta horregatik Javierrek Guillermori utzitako gutun hori oso garrantzitsua izan da, hortik aurrera, tanta kasu gehiago azaleratu direlako, erreportajean kontatzen diren kasuako ezala. Ez bakarrik borroka baten eredu, baizik eta zer egiten aldeen zuzenbidearen ikuspegitik, biktimen antolaketaren ikuspegitik eta gero erreparazioen ikuspegitik ere, ez? Azken batean Irlandako kasua eta Estatu Espainiarraren kasua oso antzekoak dira, bi estatuak ofizialki katolikoak ziren, Espainiako kasuan diktadura bat, Irlandakoa demokrazia bat, baina demokrazia katoliko bat, konstituzioan zioen bezala, eta orduan bi kasuetan Elizak impunitatea zeukan olako kasuetarako, ez? Orduan oso kasu berdinak dira, oso antzekoak, ez? Eta zentzu horretan, hemen ez bezala, han duela 2 hamarkadan bai estatuaren aldetik eta baita Elizaren aldetik ere, hainbat neurri hartzen hasi ziren, ikerketa batzordeak batez ere bultzatu ziren, gobernuak oso ikerketa batzorde potenteak eratu zituen, eta Eliza berak ere bere ikerketak egin zituen. Bai Irlanda osorako eta baita Eliz barruti ezberdinetan, ez? Eta hori 2000 urtetik aurrera aurkitzen dugu oso ikerketa serioak, eta ikerketa horren ondorioz sortu egin dira erreparazioak. Por aquel entonces, don José San Julián Luna inauguró el Colegio del Puy y tenía 23 años, él. Tanto en el colegio antiguo como en el nuevo, este hombre era una bestia. Aparte de meterte mano, la violencia con que actuaba era increíble. Yo recuerdo una paliza que le dio a un compañero de Villatorta. Empezó a darle hostias y aquel hombre sangraba por la nariz, por la boca y por los oídos. Y allí nadie movía un pelo. Todo el mundo agachaba la cabeza mirando los libros y te tocaba. También me llamaba a su despacho y hacía lo mismo. Y recuerdo que se ponía colorado, como una perra en celo. Erreportajean kontatzen dira, Peio, Patxi, Jesus eta Fernandoren kasuak, eta 60. hamarkadan Nuestra Señora del Puy Elizarreko ikastetxean
sufritutako abusuak kontatzen dituzte Jose San Julián Luna zuzendari eta apaizaren esku, ez? Hori kontatzen dute, bueno, San Julián ez bakarrik abusuak, baizik eta ere, bueno, jipoiak oso ohikoak ziren, eta ez bakarrik hori ziren azkenean, garai hartan, nazional-katolizismoan barneratuta, garai hartan salatuz abusuak salatzen baziren, ez komisaldegi batean, noski, baina bai elizaren barnean edo sozialki edo publikoki salatzen baziren, patroi bat errepikatzen da, eta patroi hori da apaizak lekualdatzen zituztela, ez? Zentro batetik bestera. Eta hori da, bueno, hori oso nabarmena da, ez? Bueno, hastapena esan da, Irlandan gai hau hemen bezala erabat isilarazia zegoen. Kasu zehatz batekin hasten da, eskandalu batekin, apaiz bat Ipar Irlandan zegoena eta Ipar Irlandako poliziak atxilotzen du 4 bortxaketa egiteagatik, baina gero errepublikara ihes egiten du. Eta errepublikan 3 urte egoten da hor. Baina horrek gainera Erresuma Batua eta Irlandako gobernuaren arteko arazo diplomatiko bat sortzen du, baina era berean iskanbila horren arira edo deskubritzen da gizon honek dozenaka eta dozenaka aur bortxatu izan zituela 40 urteetan zehar, ez? Horrek piztu zuen gai honekiko eztabaida eta gutxika agertzen hasi ziren testigantza ezberdin eta kasu ezberdin, ez? Eta azkenean hor sekulako presioa egon zen, gizarte presioa guzti honi aldaketa bat emateko. Todas las semanas, por lo menos 2 veces, todas las semanas. Entonces, bueno, hasta entonces, como a todos, nos pegaba y nos hacía, era un sádico, nos hacía torturas, nos agarraba de las patillas y nos levantaba casi en el aire, y al soltarte te daba un bofetón con la mano abierta entre la oreja y el hombro, o sea, en el cuello, y te tiraba al suelo, claro. Con 10 o 12 años pues pesas 30 kilos y él pesaría 90. A los 14 años, viendo que ya no podía sacar el bachiller elemental, porque claro, te seguía suspendiéndome las 4, me decía que había bajado el rendimiento, bajar el rendimiento. Lo que había aumentado la intensidad de las palizas y de las torturas. Tiempo aquel era, pues era el nacionalcatolicismo puro y duro. Ahí me llevó y estuve, me dijo, bueno, desnúdate. Y estuve ya yo, pues como ahí pongo la denuncia, 10-15 minutos, exactamente no puedo certificar. Pero vamos, en ese tiempo estuve yo ahí, desnudo, al lado de la ventana, en una silla, al lado de una silla, allá estuve. Y él en la mesa. Y cuando ya se cansó, parece ser, pues me dijo, hala, ya te puedes ir. A mí un día. Eso fue. Y Jesús era violento, o sea, no solamente era él en la denuncia que hacemos sexual, sino que era un pack. Eta gero, bueno, biktima hauek dauzkate ondorio edo sekuela, bueno, biktima bakoitza mundu bat da, osea, biktima bakoitza ezberdinak dira, baina bai daukatela, bueno, sekuela edo ondorio berdin batzuk, eta dira, bueno, lotxa, erru sentimendua, eta sekuela horiek errepikatzen dira biktima guztietan, eta hauetan ere, bueno, adibidez Jesusen kasua, bueno, 74 urte zituela, kontatu zion bere alabari abusuak sufritu zituela 60. hamarkadan, eta tratamendu psikologikoan 19 urte egon eta gero. Eta horrek, bueno, islatzen du, biktima hauek sufritzen duten biktimizazio bikoitza, ez? Alde batetik abusuak sufritu izana, eta bestetik isiltasuna. Kontutan izan behar dugu, olako jardunaldi hau, gaurko jardunaldi hau lehenengoa dela
ez bakarrik Nafarroan, baizik eta estatu osoan zehar ez, eta gainera olako ikuspegi multidisziplinar batekin. Hemen zuzenbidea, historia, psikologia, eta abar esparru guztiak hemen daude, kazetariak ere hemen daudez, eta kazetariak izan zareta zuzen ere, gai hau gehien ikertu duzuenak, ez? Behintzak testigantzat jasotzeko, ez? Orduan, garrantzia guretzat oso handia da, eta hemen akteako diren ondorio garrantzitsuenak izango dira abia puntu bat etorkizunean, arlo bakoitzean jarraitzeko, ikertzen jarraitzeko eta hoberen litzateke noski gobernuak, estatukoak egiten ez badu, gure kasuan Nafarroko gobernuak, gaiari heltzen badio eta ikerketa batzorde bat sortzen badu adibidez, eta gutxika, hain zuzen ere Irlandako eredua hartzen dugun. Aldi batetik bai, ez, baina hori da, eskatzen duten gauza minimoa, ez, eskatzen dutena ere, delituak, ez preskribitzea, baina edo behintzat kontaten hastea ondorioak sendatzen hasten diren momentutik, ez, delitua gauzatzen den momentutik, baina termino horret, baina lehenengo pausua da Elizak berak aitortzea gertatutakoa. Eta, zentzu horretan, Aita Santuak motu propio bat aprobatu zuen abusuei dagokionez, esanez, Elizare erantzulea zela eta apaizak zeukatela erantzukizuna eta bete beharra informazioa eskaini behar zietela Elizako instantzia gorenei. Eta hemen Euskal Herrian eta Estatu Espainolean Elizak ez dio Aita Santuri jaramonik egin. Y llevaba todo el control de, oye, que no te has confesado desde la semana pasada, y te obligaba a confesarte. Y es cuando aprovechaba para hacer las perrerías que suele hacer. No solamente es abusos físicos, sino abusos físicos muy, muy importantes, rondando el sadismo. Batzutan ekonomikoak, moralak, eta azkenean biktimek lortu izan dute alde batetik ikustea haien drama, elkarteko kideek jakin izan dute benetan biktimak direla, haien gizarteak biktima bezala hartzen dituelako, haien kopurua ere jakin izan da gutxi gora bera zeineko kopurua izan den, eta ez hori bakarrik biktima horiek jaso dute erreparazio hori. Fernando Roncalek kontatzen du hori, lehenengo bileran esan ziola Artzapezpikuak, egun txar bat edonork daukala, ez? Eta horrek islatzen du, nazional-katolizismoak lehen aipatu duan bezala, gaurko gizartean duen arrastoa, ez? Hauek ere hitz egin dute, morala, bekatua eta holako hitzak erabiltzen dituzte, ez? Baina oro har oso minduta daude Elizaren jarrerarekin eta bereziki Iruña eta Tuterako Artzapezpikuak eman duen erantzunarekin. Txilen adibidez, jesuitek ikerketa independiente bat martxan jarri zuten, abokatu ateoekin, barkamena eskatu zuten eta erreparazioa ere eskaini zieten biktimei, baina hemen guztiz kontrakoa gertatu da, ez? Artzapezpikuak martxan jarri du komisio bat, baina biktima guztientzako, eta ez da logikoa, apaizak Elizaren parte ziren eta orain komisio hau sortzea, oraindik barkamena eskatu ez duenean eta gertakariak aitortu ez dituenean. Francisco Pérez, arzobispo de Pamplona y Tudela, ya ha habido varias entrevistas con él y el tío pasa olímpicamente de reconocer nada. Es más, hay cierto aire de burla con respecto a nosotros. Tiene una frase muy fuerte en el sentido que dijo una vez que un día malo lo tiene cualquiera. O sea, un día malo de un cura que te mete mano lo tiene cualquiera. Eso es inconcebible e increíble.